Ibanek eta Maitek ilapaintzaileen teknika garrantzitsuena menperatzen dute. Txutxumutxuak. Nas superfana. Iban Maite Beauty. Beauty. Beti, Beati. Beauty. Beauty. Trajaino nango zan, trajaino kentzeneko. Bida zein datorren. Ai, churro. Qué hombre. Ez hau txendete, baina ez dakiz eitzen duen. Conquistolo. Zeu falta. Hola, guapa. Churro, Ai, churro. churro. Esarkatu gizon hori. Ai. Oain itzein berdeu. Venga. Ya dan ezin da kontau. Bai. Kontale, que... Berba itxi bai, baina masajik emotide bai. Estresa kentzeko, bai, bekine zer dagote preparaute churru. Bizkarreko alda. Bueno, gorpuz gozeko. Naka naizten jo, nahi noa. Jube. Moitzei kuadrizepsa, opa! Bizik da hola kuadrizepsa. Ui. Iban lastana, ze posi zauzen, cariño. Ezurri gitxi. Baina hor ja eskuak. Ez tegeixa muskulera. Orduen, bihotzak... Bian unai zaion. Bera gojotearen bakarri, zulo bat apako ziren. Neuk muskulu asko ditu gorpuntzien, Maite. Maite. Eronai poliki, Epa! Gora bihotzak. Gora bihotza. Carrasco, tonto, treka, triquitrón. Tira, lo que vamos, gora bihotzak, bera bihotzak, bera. Beti gora eta beti bera. Final feliz, Machu, kontus. Eguna di. Arrakaz baden bertuko bali mazan, Bai. gau berdin baten zematekin gexena. Ni gaztean dituan argibilea. Bat eta nahikoa. Zer? Oeratu ez. Ebli hau egun baten? Ni gau batean irukin. Ni ez egiaz. Hori nire errekorra. Bai. Ba, ez da, etxoa, 18 urtekin, 19 urtekin, 9 urtekin. Emezortzi urtekin, petuzun, emezortzi gau batean. Karo, ez. Digo, amazortzikin, no me da. Hala! Zematekin, a ber, amazortzikin. Iru bai. Iru. Gezurra. A ber, esaten da bie, mutilek esaten badabie, 3, kentzeko 2, bat, orduen. Ta momentu eta zeingo deu! Tuerkina, dale! Zer da hoi? Ipurdia muitzea. Ipurdia muitzea? Manela al bombo. Jose, baina musika duke forza. Adente. Sentadita zitzen. Hori ez da tuerkina, hori jo, que... Bueno, zehoze. Jardu zehoztan. Bueno, honen ama natualen. Ai, izo pelukeri hortara. Batola izuzu bitxartan beste ondan. Pi. Hau da zure laketa, atea zeitez. A ver. Bera, torri honeago. Aia, ziniote. Piura erragila, hotzea. Aia horregitea. Bueno. Institutuko maloti emoten Muy dago, fucker. Bastante flipau, Gehitu diote, 20 urte. A ver, etxeako modukoa da, lehen eta orain. Eta beti. Nina, etera noche vas a momentos en el fin del mundo. Ella soñando. Bailar. Zer dago. Abesti bat. Esen, al fin del mundo que se sego, da. Izena ala. Beste xena. Esto desotzen. Eta dantza, hola bukatzen programa, dantza iten da listo. Jungo zinaten pelukeri horta? Si nos regalan? Ja.